Egi, zer moduz gaude? Hemen gaituzue berriz ere Osasuntsu Bizi podcastarekin. Gaurkoan gonbidatu berezi bat daukagu gurean, Lur Agirrebeitia doktorea, eta gure txikienentzako gomendioak ematera etorri da. Kaixo Lur, zelan zaude? Hau panare, primeran, azteko irrikitan. Ziur nago gure txikiek honi buruz asko dakitela, jada gure 300. atala da, eta hala ere, birgogoratzea ondo etorriko zaigu. Zein izango litzateke zure ustez, osasuntsu egoteko gauzarik garrantzitsuena? Osasuntsu egoteko hainbat arlo kontuan hartzea ezinbestekoa da. Lehenik eta behin, elikadura ez. Gorputza auto bat bezalakoa da. Zenbat eta erregai hobea eman, orduan eta hobeto ibiliko da. Beraz, nire lehenengo gomendioa, orekatu jan ezazu izango litzateke. Benetako janaria, frutak eta barazkiak, okela, arraina, zerealak, litzarriak eta janari ultraprozesatuak ekidinez. Eta ura edatea ezinbestekoa da. Hori da, egunean litro terdi urredan beharko genuke. Eta freskagarriak une berezitarako bakarrik utzi, azukre gehiegi baitute. Begira zer dioen entzule batek. Ia egunero eskolara gozaldu gabe joaten dela, zer deritzozu horri? Mesedez, ez zaitezte eskolara joan ahoa mokadurik sartu gabe. Zuen garunek energia behar dute matematika eta hizkuntza ikasteko. Presengatik bada, behintzat frutale bat eraman dezakezu bidetik jateko. Orduan, Lur, lehenengo gomendioa orekatu jatea da. Hori da, eta orekatu jatea bezain garrantzitsua da mugimendua. Gure gorputza mugitzeko diseinatuta dago, ez sofa batean egoteko. Gaur egun, umeek denbora larregi pasatzen dute pantaila baten aurrean eta oso gutxi kalean mugimenduan. Nire bigarren gomendioa beraz, gehiago mugitu zaitez da. Aukeratu kirol bat, mendira joan, ez dakit, dantzatzera, nahi duzuna. Pantailen erabilera egunean ordu betera mugatu beharko genuke eta kanpora jolastera joan. Orduan pantailen erabilera umeen sedentarismoarekin erlazionatzen duzu. Hein handi batean nare. Gainera, gutxiago mugitzen badira, gauean ez dira hain nekatuta egongo, eta pantaila baten aurrean egon badira gainera, gehiago kostatuko zaie lokartzea. Beraz, beranduago joango dira lotara, eta ez dituzte behar bezain beste ordu egingo. Atsedena hartzea ezinbestekoa da kakotzen artean bateria kargatzeko eta gorputza konpotzeko. 10 urteko ume batek 11 ordu lo egin beharko lituzke. Hau da, eskolara joateko 8 esnatuz gero, gaueko 9 ohean egon beharko litzateke. 3. gomendioa izango litzateke, Lur? Deskantzatzea, gauean behar beste ordu lo egitea oso garrantzitsua da. Lo egin aurretik, ohean, gaiorik ez erabili mesedez. Atsedena oztopatzen du eta. Ordu bat lehenagotik itzali pantailak. Irakurri liburu bat, jolastu zerbait lasaira. Edo gure podcasta entzun eta hurrengo egunerako motxila prestatu. Idaia bikaina bai. Beno, Lur, denbora agortzen ari zaigu. Beste gomendiorik daukazu? Noski, higienea ezin dugu ahaztu. Dutxatu zaitez, eskuak xaboiarekin garbitu, jan aurretik, komunetik irten ostean, edo kalean jolastu ondoren. Eta baita hortzak ere, batez ere ohera jan aurretik. Gomendio hau jarraitzea asko kostatzen zaie batzuei. Etengabe birgogoratu behar dugu. Eta nare, azken gomendio bat ematea gustatuko litzaidake, bizkor. Zaindu ditzagun emozioak ere, nola sentitzen garen. Osasuna ez da bakarrik gorputza, burua ere zaindu behar da. Beraz, zerbaitek arduratzen bazaitu, triste, urduri edo haserre bazaude, kontatu ezazu. Partekatzeak arindu egiten baitu bihotza. Bestalde, norbait goibel ikusten badugu adibidez, lagundu, izan jatorra, elkar zaindu gaitezen. Oso garrantzitsua, lagun ona izatea eta pertsona ona eta ezitua izatea, horixe. Beno, Lur, orain denbora agortu zaigula. Eskerrik asko gurera etorri izanagatik eta zure jakituria gurekin partekatzeagatik. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik, laster bat izan da eta oso gustura egon naiz. Eta entzule maiteak hurrengo saioan gehiago. Gogoratu, gaur hartzen dituzun ohitura txikiek etorkizuneko pertsona osasuntsu eta indartsua bihurtuko zaituztela. Zaindu zaitez, zaindu ingurukoak eta osasuntsu bizi. Datorren astera arte.